Kaixo! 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 Entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Kaixo, Liam naiz, ongi etorri askatasunako podcastera. Nizu izango banintz entzuten geratuko nintzateke. Oso interesgarria baita gaurko saioa. Beraz aurrera, gaurko kideak oso bereziak dira. Gai honi buruzko informazioa partekatuko digute, Nagorek, Unasek, Anek eta Emanole. Kaixo, zer moduz? Egunon. Apa, Gogo handia dut gaurko gaiaren inguruan eztabaidatzeko. Beraz gaurko gaian murgiltzeko prest? Bai, ezerekin hasi aurretik eskerrak eman nahi dizkiogu Zea Maiz taldeari bere Adore abestia podcastean jartzeko aukera emateagatik. Haiek bere abestia utzi ez bali dute podcast honek doinu ezberdina izango luke. Beraz, mila esker benetan saio egingo ditzeguke musikarik gabeko sarrera egitea. Orain bai, az gaitezen, gaurko saioan gai larri eta garrantzitsua jorratuko dugu, sexu indarkeria. Hasi aurretik, denok aldakigu zer den sexu indarkeria? Imanol, jakingo zenuke esaten sexu indarkeria zer den? sexu indarkeria definitu beharko banu, jasanezina den ekintza multzoa dela esango nuke. Gainera, gazte gehienei gatazkatsua zaie gai honi buruz hitz egitea eta zer iruditzen zaizu, zorionak. Zurekin bat nator, baina nik edonork burutu ditzakeen eta edozein tokitan gerta daitekeen ekintza dela gehitu nahiko nuke. Beste pertsonarekin duzun harreman mota azola gabe. Zurekin ados egongo banintz ez nizuke zer esango, baina ez da kasua. Erasotutako pertsonarekin duen harremanak baldintzatu dezakeelako. Nik zuri arrazoia emango nizuke, baina kasu honetan Imanolekin ados nago. Gainera gai hau entzutean Nagoren kasua eta Manadaren kasua etortzen zaizkit burura. Kasu hauek oso lazkagarriak izateaz gain adierazgarriak eta iruditzen zaizkigu. Izan ere, sexu indarkeria oso ongi azaltzen digute, ados altzaltzen nirekin Ane. Guztiz ados nago zurekin, Nagore. Zer iruditzen zaizu kasu horiei buruz hitz egiten hasten bagara? Ados. Aldez aurretik argi utzi nahiko genuke orain aipatu eta eztabaidatuko ditugun kasuak errealitatean gertatukoak direla. Orain bai, az gaitezen Manadaren inguruan hitz egiten. Norbaitek aldaki noiz gertatu zen kasu hau? Nik telebistan ETV bateko saioa batean 2016ko uztailaren 7an Iruñan gertatutako kasu bat zera ikusi nuen gaueko ordu txikitan, baina baldaki inortzer gertatu zen. Neska Madril bat hiriko festagunetik urrundu zen eta momentu batean Sevillako 5 mutilekin Lamana izenez ezagutu zirenak elkartu zen kalean. Horiek neska porro bat erritzera gonbidatu zuten bertan, baina neska inguratua izan zenean bortxatu egin zuten. Erasotzaileek mugikorrez grabatu zuten dena eta lagun batzuei artean zabaldu zuten, baina ez daki dana nola aurkitu ote zuten neska. Nire kuadrillako batek kontatu zidan oinezko batzuek neska negarrez kalean aurkitu zutela, eta berehala gertatutakoa udaltzainean salatu zutela. Udaltzainek ikerketa bizkor bati ekin zioten jendetzaren artean erasotzaileak antzemateko entzierroa izan eta gutxira. Albistea laster batean edatu zen eta taldekideak atxilotu eta espetxeratuak izan ziren. Guzti hau, No estás sola la lucha contra la manada Netflixeko dokumentalean jasoa dago. Bai, hala da, kasu izugarria izan zen eta estatu mailan oso ezaguna da gaur egun. Horrez gain, badago beste kasu bat Espainian, zirrara ikaragarria sorrarazi zuena, Nagorerena zehazki. Egia da, ahaztua nuen, izan ere 2008 urtean gertatutako kasua izan zen, San Ferminetako gau batean. Nagore gazteak Jose Diego Ilanez Bizkai medikuntza ikasketak bukatzen ari zen gazte ezagutu zuen. Denbora batez hitz egin ondoren, Nagore Ilanezek etxera lagundu zion, eta bertan izan zen mutil gazteak bera bortxatzeko saiakera egin zuen momentua. Nagore bere burua defendatzeko
Defendatzen saiatu zen, baina zinezko egin zitzaion, jasan zituen kolpe guztiengatik. Azkenik amaieran eraili zuen. Hori da, gainera mutila gorpua gordetzeko bere laguna deitu zuen. Azkenean gorpua oronditzen eskutatu zuten eta dei horri esker poliziak jakin zuen hiltzailea nor izan zen. Epaketa baten ondoren 8 urtez preso egon zen. Tamalez, gaur egun Jose Diegok mediku bezala lan egiten dabil, Zaragozan. Nabarmena da kasu gehienak errealitatean edonork egindako izan daitezkela, baina ez dugu ahaztu behar pertsona famatuek ere horrelakoak egiten dituztela. Bai, pertsona famatuen artean horrelakoak gertatzen dira, hala nola NBA-ko jokalarien artean, eta zoritxarrez kasu guztiak ezkutatuak izan dira. Bai, Berria egunkarian horri buruzko artikulu bat irakurri nuen. Bertan NBA-ko kirolariek egindako indarkeria sexisten 4 adibide azaltzen ditu. Bakoitza jokalari ezberdin batena, denengo adibidez bikotekidea erasotzeagatik atxilotu zutela dio. Bigarren adibidean berriz Jeffrey Taylorri emazteari egindako tratu txarren ondorioz zigor luzea ezarri zitzaion. Charlotteko zuzendaritzak urtebeteko kontratua ia osorik ordaindu zion kitapen moduan eta Taylorrek NBA atzeko atetik utzi zuen. Gainera, hedabide ugarik jokalari honen aurrekari hauek ezkutatu zituen. Bai, hala ere, nik harritu ninduen adibidea, NBA-ko hainbat jokalarik indarkeria matxistagatik atxilotu izan zirela da. Hala eta guztiz ere, salaketa asko bertan behera utzi dituzte ordainketen truke. Gainera, liga konponketa pribatu izan diren erantzunik eman ez duela aipatzen du. Benetan hori adibidea harrigarriena izan zen zuretzat? Niri adibide gogorrena 4. iruditu zitzaidan, non psikopata baten adibidea aipatzen duen. Memphis Grizzliek Lance Stephenson kirolaria adingabekoa bortxatzegatik salatu zuten. Horrez gain, haurdun zegoen bere bikotekidea eskailera batzuetatik bertan bota eta buruan kolpeak ematen jarraitzegatik atxilotu zuten. Hori guztia egin eta gero, ez zen epaiketarik egin eta gai alde batera utzi zen. Eraso mota horietaz gain, gaur egun botere harremanak badaude. Hala nola, unibertsitateko irakasle bat eta ikasle bat, lantegi bateko langile bat eta buruzagia. Zoritxarrez, hau errealitatean gertatzeaz gain interneten aurki ditugu indarkeria sexisten kasua. Hala nola Manosfera. Manosfera mugimendu feministaren kontrako edukien multzoa da. Interneten dagoen eta gaztei asko eragiten diena. Hautsak garrotzen dituen gai bat da, izan ere gazte guztiak baditugu sare sozialak, eta edonork du sarbidea plataforma guztietara, eta bertan diskurtso eta eduki matxista kontsumitu daitezke. Bai, eta hor benetan arriskutsua dena gurasoek bere seme-alabek ikusten dutena kontrolatu ezin dutela da, edo behintzat oso zaila dela. Horrek seme-alabek bideo eta diskurtso horiek gero eta gehiago kontsumitzea eta ikustea eragiten du. Izan ere, inork ez dio esaten hori desegokia dela. Gainera, zenbat eta eduki matxista gehiago kontsumitu, orduan eta eduki gehiago proposatzen dizu algoritmoak. Guztiz ados nago zurekin unaz. Umeek baitan erabeek ere eduki mota hori zabaltzen duten short, reel edo beste plataforma batzuetara sarbidea dute. Beraz, kontrolatzeko oso zaila da sare sozialek gero eta gehiago elikatzen zaituztelako ikusten duzun eduki berarekin. Hori buruz hitz egitean galdera bat sortarazten zain niri buruan. Baldago Manosferaren inguruan hitz egiten duen hitzaldirik, Nafarroako Berdintasunerako Institutuak adibidez ageri utzi du gai honekiko zuen kezka, Manosferaren prebentziorako hitzaldiak antolatzen baitituzte. Bai, lehengo astean YouTubeen Nafarroako Berdintasunerako Institutuak Manosferako arriskuen inguruko hitzaldi bat ikusi nuen. Argi dago gizarteko hainbat esparrutan hori buruzko kezka dagoela. Ni bereziki harritzen dauena gaur egun Manosferak gaztengan duen eragina da. Baita ni ere, gainera, parte emozionaletik jotzen dutenez, askoz errazagoa da gazteek erakartzea. Hori, duela urte batzuk jarraitzaile asko dituen mutil batek nahindarritxi deitzen dena beste mutiko batekin bideo bat egin zuen, Mostopapi izenekoa.
Bertan, sexu harremanak edukitzea berak ez zuela preservatiborik erabiltzen esan zuen, baita neskak haurdun ez ustea arroa iruditzen zitzaiola ere, beraz beti barruan bukatuko zuela esaten zuen. Egia da, nik ere entzun nuen. Gainera, Mostopapik ea neskek zerbait esaten zioten galdetu zion eta Naimek aitortu zuen gezurtzen ziela. Horrez gain, aurrik ez izateko ebakuntza egin zuela ere esaten zien. Hori guztia esan eta gero, biak barrez hasi ziren, zerbait barregarria izango balitz bezala, eta oso gaizki dago hori. Honelako gauzak argitaratzea interneten oso arriskutsua da, izan ere jarraitzaile asko dituen pertsona batek eragin asko izan dezaken erabengan. Gauza horiek barre artean esaten baldin badituzte jendeak gauza barregarri bezala har ditzake, eta hori egitea delitu bat da. Zurekin ados nago. Horrez gain, bideo hori edo pertsona horien bideoak ikustiz gero, algoritmoen antzeko bideo gehiago kontsumitzera eramaten zaituzte. Liamek esan duen bezala, hori barregarria balitz bezala hartzen badute, ongi daudela pentsatuko dute, eta egiten badituzte ez zaila ezer gertatuko. Arrazoia duzu, izan ere, Naimdarre txiri ez zaio ezer gertatu, eta bere jarratzailei egiten duena ongi dagoela pentsarazi diezaieke. Niri oso arriskutsua iruditzen zait, nerabeek gauza horiek kontsumitza, guzti hori hain matxista izanik. Bat nator zurekin, hori ikusi eta gero ongi dagoela pentsarazterakoan gutxinaka pertsona matxista bat bihurtu daitezke, eta gero errealitatean gaizki jokatu. Horregatik oso garrantzitsua iruditzen zait beste pertsona batzuen adibidez euren testigantza kontatzea, edo feminismoari buruz hitz egitea. Horrela, eragin ona izan daitezken erabengan. Niri ere garrantzitsua iruditzen zait aipatu duzuna, izan ere hezkuntzan gutxi hitz egiten digute gai honi buruz. Errealitatean eta interneten bidezko sexu indarkeria kasuen inguruan gu geu interesatzen ez bagara, gutxieneko informazioa izaten dugu. Beraz, zer iruditzen zaizue podcast honekin amaitzeko hezkuntzak ematen dizkigun baliabideen inguruan hitz egiten badugu? Noski, Horixe bai podcast baterako amaiera ona. Bai, sexu indarkeriari lotutako gai horien inguruan azalpena emateko edo horien inguruan hitz egiteko zerbait dinamikoa eta ulergarria izan beharrean hitzaldi bat ematen dute eta bertan gazteentzat zailak diren hainbat termino ezagun erabiltzen dituzte. Beraz, ez dute ziurtatzen anentzuten dauden guztiak ulertzen dutenik. Zurekin bat natorane, duela hilabete bat gutxi gora bera, 2024ko abenduaren 23an, feminismoaren hitzaldi batera joan nintzen, Kadizeko Unibertsitateak antolatzen zuena. Hitz egiten hasi zirenean txundituta geratu nintzen, entzuten nuena ia hitz gehienak ulertezinak zirelako niretzat. Horregatik uste dut garrantzitsua dela, adibidez, TikToken Kristina Fallarasek biltzen dituen testigantzak ikustea. Izan ere, gazte guztiak kontsumitzen dugu aplikazio hau eta pertsona guztiek uler dezakete. Harrituta utzi nazu nagore. Noratan aurkitu duzu feminismoaren hitzaldia? Oso gutxitan ematen dituzte sexu indarkeriaren inguruko hitzaldiak. Egia da oso arraroa dela, baina nire amak esan zidan eta kuriositatea nuenez joatea erabaki nuen. Hala ere, egia da oso gutxitan ematen dituztera gai mota horietako hitzaldiak. Zer uste duzu horren inguruan? Hitzaldiak gehiagotan eman beharko liratekeela deritzot, izan ere, gai horiek hala nola feminismoa gaurko egunerokotasunean oso garrantzitsuak dira. Beraz, horiei buruz informatua egotea, baita informazioa izatea ere oso garrantzitsua dela deritzot. Zer uste duzuzuk, Unax? zurekin guztiz ados nago. Gainera gazte askok egunerokotasunean dauden gai garrantzitsuen inguruan interesa erakusten dute. Beraz, oso beharrezkoa ikusten dut hitzaldi mota horiek ematea. Modu horretan, gero eta interes gehiago erakutsiko dute gaien inguruan eta gero eta kontzienteagoak izango dira ongi eta gaizki dagoenaz. Horixe garrantzitsua da honi guztiari buruz hitz egitea. Biktimen inguruko estigmak apurtzea eta prebentzio indartzea eta horretarako ezinbestekoa da mugimendu transfeminista. Espero dugu saio honek zure pentsamenduak astundu izan, eta zuek ere gizartearen aldaketaren beharraz jarritzea. Bidez, eskerrik asko entzuteagatik, eta horrengo podcastan ikusiko dugu.
Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!